Senpera, iritsi da urtengo txapelketa nagusia. Zu bizi izan zinen garaian ez zen txapelketarik egiten, baina, bueno, zu hilda 60 urtera hasi ziren, 1995ean, 96ean bilehenak, Gerra Zibila etorri zen, tarte luzea gero, egin gabe, 60ko hamarraldian jokatu ziren 3 txapelketa, eta 80tik ona, gutxi gehiago 4 urtero, Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia jokatzen da. Aurtengoak baditu ezaugarri batzuk, abian da eta baditu ezaugarri batzuk. Bat, txapelketa nagusia dela, alegia. Jende aparre egingo du zuk eta nik zaharra dela esan ezkero, baina datuek hala diote. Finalerdietara aurrera egin duten bertsolarien bataz bestekoa 34 urtekoa dela. Hain zuzen, amets gehitzean ez du aldatuko gainera bataz bestekoa, ametsek ere 34 izango dituta finalegunean. Beraz, zaharra da, guri ez zaigu iruditzen, gehu zahartzen goaz, eta iruditzen zaigu beti gazteak direla, baina 80tik ona izan den talderik zaharrena da. Lurraldetasunari dagokionez ere nik uste dut gauzak aldatuz doazela, iparraldetik 4 edo pasa dira, eta kanpoan geratu den lehenengo ere iparraldekoa zen, hodei. Nafarroatik ere sartu dira pare bat, eta pozgarria da, Bizkai Gipuzkoa gor segitze dute, Arabatik ez da sartu, baina aldatuko da hori ere. Txapelketa guztiak dira, ze esango nuke, injustoak. Bersoa ez dago neurtzerik, baina behin neurtzen hasi eta jolas hortan sartu ezkero onartu beharko dugu epaileek alduten ongien egite dutela. Eta gaizki egiten dutenean ere, esan beharra dago ez dudala ezagutu bersolaririk, esanaz epaileek gaizki propio egin dutenik. Eta hori onartzea, joku arauak onartzea da, eta oinarri horren gainean eraiki liteke zerbait, naiz eta beti izango den bersoaren neurketa zerbait oso subjektiboa.